Zarautzek altxatu du Ikurrina gaur Pasai San Pedron jokatu duten Euskadiko batel txapelketan. Gorengo kategorian 11 gipuzkoarrak ziren favorituak, batez ere Zarautz, eta aurreikuspenak bete egin dira. Jose Luis Kortak maila oneko txalupa prestatu du eta probako hasierako zatian, lehenengo luzean, lanak eman dizkie lehiakideei. Bultzada eman dio probari, baina Zarautzek sasoi honean dagoela erakutsi du berriro eta ez du etxi. Bigarren luzean gipuzkoarrek hartu dute aurrea, atzetik Kaiku, Orio eta Pasai Donibane, baina orduantxe horiek indarra atera dute eta atzean utzi dituzte Sestaoarrak eta Pasaitarrak. Hortik aurrera Zarautz eta Orioren artean geratu da lehia. Biak sartu dira aurretik hirugarren ziabogan eta nabarmena zen azken txanpan bien arteko borroka estua izango zena, iazko norgehiagoka berriro gertatuko zena. Jendea adi-adi txundituta bi ontzien arteko gudua ikusten. Bizkaiko txapelunak Kaikuk hasieran erakutsi duen ahalmena galdu du. Estu eginda eta are gehiago Pasai Donibane bateria aukera barik geratu baita laugarren lekuan. Esan bezala, azken txanpa bizi-bizia izan da, emozioz betea. Naiz eta Zarautz aurretik joan ematen zuen Oriok ere nagusitzeko aukera zuen. Txapelketan jazo bezala, zarauztarrak txapeldunak izan dira. 8 minutu 34 segundo eta 79 denbora eginda. 16 eskaz geroago Orio sartu da. 8 segundora Kaiku eta 16 Pasai Donibane. Nesken senior mailan ere gipuzkoarrak nagusi, Tolosaldea Garaile ondoren Ondarroa eta 3. Deustu.